Eskerrik asko Inigo, eskerrik asko Santelmo Museoari, Donostiako udaletxeari eta zoi guzti dimena gotagatik. Eta esan genezake, elkartu egiten garela, jaialdi bat ospatzeko, Indian baldin banego egingo nuken jaialdia, hau da dibertsitatearen, aniztasunaren jaialdia, koloraren jaialdia, joli deitzen diogu, gu beraz joli zorion txua denuntzat. Niretzat, garraionetan, virus nimeño txiki bat mundua bere ganatzen ari den. Ondo dago momentu honetan gogoratzea lurra beterik dagoela, espezie ez beterik dagoela, mikrobio ez beterik dagoela, aniztasun ez beterik dagoela, ama lurra dela azken batean. Eta emakumeak izan direla jatorrizko sendatzaileak. Eta nire lanean ekofeminismori egindako nire lanean ikasi dut izua, beldurra. Izua dagoenean eta botere patriarkalak altxatzen direnean Europan, izuak eraman zuen sorgin eiza egitera esate baterako, eta emakume asko erre zituzten adituak zirenak sendatzeko orduan, eta hori baldin bazen sendatzearen tradizioa. Horrela, sendatze horrekin jarraituko bagenun, ez genituzke orain izango ditugun virusak, eta ez ginekete izuaren mende egongo, beraz, izua, beldurra, eta gaixotasun berrien sorkuntza, dudarik engabea, ondorio bata, hau da planeta eder eta bizi hau, horretik ditzen zaio gaia, gure planetari, hori da Greziako lurraren jainkosa, gaia auto antolatu egiten da. Eta NASAko zientzialari bat konturatu zen, lurrak mantendu egiten duela, bere klima, bere temperatura. Eta sortu egiten dituela baldintzak bizitza bilakatu dadin. Duela berdun mila urte, baldintzak sortu zituen, gure espeziek bilakatu zitezen. Duela lau mila milioi urte, baldintza horiek sortu zituen. Eta lanean ari dira gaur egun zientzialariak Martera iritsi litzateko, eta aipu batzuk, zita batzuk esan nahi dizkizuen, neko interesgarriak, jende oso dituak esaten duena, bi aukera bakarrik daudela gizadiarentzat, alde batetik desagertza edo ihes egitea beste planeta batzuetara, eta opzio ekofeminista hirugarrena litzateke. Ez desagertzea eta ez ihes egitea. Hemen geldituko gara eta lurra babestuko eta zainduko dugu. Horixe da guk egin dugu lana. Horretara deitu gaituzte emakumeak, eta hori da gure garaietako lan idautzailea, emakumeen lana. Jakin badakigu lurra bizirik dagoela. Eta kultura zahar guztiek aitortu zuten ama lurra. Duela gutxi suteak egon dira Australian, jakingo duzuenez. Eta hainbat liburu irakurri ditut ikusteko nola Australiako aborigeneek Bushmen izena dute. Zuesketako gizonak azken batean nekazariak ziren duela amalau mila urte. Eta Bushmen delako hauek, aborigene hauek, arroz zekale laborantzak zituzten, eta hainbat barazki lantzen zituzten.
gordez gorte zituztenak, gaur egun zetesmoak dituzte gura arkitzeko desertuan, eta konturatu dira haiek aborigene badakitela nola aurkitu ura suteak kudeatzeko. Hemen badaukat poema bat, oso poema ederra, Australiako aborigene batek idatzita ama lurraren inguruan. Ni lurraren naiz, nire zainetatik dabil, lurra nire zurretan dago. Eta plano idor eta lehor desberdinak dira. Haizea dabil, haizea dabil ondarraren gainetik, arearen gainetik, ur gazia da azken batean nire eskuetatik dabilena. Hori da nik dudan sentipena, nire jaioterrira bihurtzen itzultzen izenean, nire barruan dago eta nire lekua dut ama lurren. Hau da interpretearen itzulpen librea. Ez dago berezketarrik lurraren eta gurean artean. Lurra ez dago hor ustiatuta eta esplotatuta izateko. Lurraren urratxori amarrik lurra izatea lehen gai hildako bat izatera, bilakaera hori azken batean da egin den eraikuntza oso mende gutxitan, aldaketa hori oso mende gutxitan gertatu da, amalurra pasatu da lehen gai izatera, sistema patriarkatu eta kapitalista, sistema kolonialista bezala, hasi zen industrializazioan aldatu zen, erregai fosilen ustiapenean, eta duela urte bete berrikin, duela urte batzuk, edo mende bat petrolioa gatik. Prozesu hau, prozesu honen ondorioz, pentsatu izan du lurrak ez duela sortzeko botererik. Eta lurrarekin batera, eta naruarekin batera, emakumeak plano edo maila pasibo batean gelditu dira, eta ematen du beren funtzio bakarra dela ugalketa funtzioa egitea. Ematen du emakumeak ez dutela beste funtziorik. Baina nik honi deitzen diot naturaren, emakumean naturaren kolonizazioa. Eta oso bizkor bihurtzen ari da etorkizuneko kolonizazioa. Baina hori ez da istripu bat, ez da kasualitatez gertatu. Hau da, gazteak altxatzen bat badira, etorkizuneko ostial, aldeko ostial horretan. Esan nahi duena da, naturaren deskolonizazioa, emakumean indigenen deskolonizazioa, langile klasearen deskolonizazioa eta etorkizunaren deskolonizazioa, azken batean zerbait komuna da, berdina da, eta gure garaietan aurka egin behar dioguna aniztasunaren bidetik, hainbat belaunaldien bitartez, sexu eta kultura desberdinen bitartez. Baina ez dugu gure burua kapitalismo klasikoak sortutako hierarkia faltsuetan galdu nahi. Lehendabizi apartheid hitza esate baterako mundu mailan ezagutzen den hitza da. Esan nahi du banantzea bereiztea, eta hori izan zen Hego Afrikako oinarrizko sistemaren oinarria. 1940-tik aurrera apartheid sistemak izan zuen arrakasta guztiarekin, Mandela askatu zuten arte eta presidente bihurtu zen arte. Horren aurretik 1906-an Gandhik buru berri lan egin zuen abokatu gisa bere herrian, kooperazioaren kontrako ez kooperazioaren mugimendua parte hartu zuen, eta desobedientzia zibila bultzatu zuen. Satiak esan nahi du egia, eta kre esan nahi du indarra. Eta Gandhik arrazoi batengatik egin zuen Indian 1906-an Britaniarrak, jadanik Hegoafrikak menderatzen ari zirenak, deklaratu zuten indiarrek erregistratu egin behar zutela, eta
identifikazio bat eman bartzutela une oro. Hau da, etengabe, nolabait eramarin bertzituztela, nolabaiteko erakusgarri batzuk ikusteko zein ziren indioak. Eta indiarreko esan genuen gu gizakia gara, berdinak gara, eta ez gaituzue gure arrazaren ondorioz bananduko. Beraz, ekofeministek adibidez esaten dute, guk ez dugu natura gandik bereiztea onartzen, ez dugu eraikuntza falsua onartu nahi, gizon privilegiatu batzuek ezarri dutenak naturaren gainetik, konkistatzaile batzuk balira bezala, maixu batzuk balira bezala, goi mailako izakiak balira bezala, gizon hauek nolabait natura anulatuz. Guk emakumeak gure burua definitzen dugu naturaren bitartez, sormen osoz. Baina gaur egun naturaren gain ezarri den pasibitate hori, herri indigenoen gainean ere erabili den pasibitate hori da benetan egintzen zerbait imperio bat ezartzeko. Hain zuzen ere, interesgarria da ikustean guk eskoletan ikasten dugun fisikari bat komprimatzen duzunean, presioa handitzen duzunean, burumena txikitu egiten da. Hori da zerbait basikoa mundu guztiok dakeguna. Baina ni Staying Alive nire liburua idatzi nuen arte, enitzen konturatu Boyle fisikari horrek, besterik gabe, lege bat idatzi zuela, airearen jokabideaz. Boyle zen India kolonizatzeko lehen kooperatibaren buru izan zen, Eastern Indian Company izeneko burua zen. Eta gainera Eastern Indian Companyko zuzendaria izateaz, gainera Boyle zuzendaria izan zen ere bai New England izeneko konpainia batean. Eta konpainia hark New England osoa konkistatu zuen. Eta gospela banatzeko sozietatearen buru izan zen. Alde batetik kan, esan digute, eliza zegoela eta gero zintzea iritsi zela bapatean ez zerezetik. Baina, oinarrian, desmuntatu egin zituen elizaren arauak, baina historiari erreparatuz gero ikusiko dugu zientzia patriarkala jadanik ez dena zientzia, zeren eta lur bizi batek bakarrik ezagutu daiteke prozesu parte hartzaileen bitartez. Eta Bacon izeneko pertsona batek deitua izan zen zientzia modernoaren aita, Bacon izenekoa, eta deitu beharko genuke sistema patriarkalaren aita, zientzia kapitalaren izenean. Baconek liburu bat idatzi zuen denboraren sortze maskulinoa zuen izena, eta liburu horretan egileak idatzi zuen ezagutza ekologiko bat landu zuen zeinaren bitartez emakume asko sultan erre zuten, eta gero Royal Society delakoa sortu zen, eta Royal Society honen helburua izan zen filosofia maskulino bat sortzea, eta gizonen adimenaren bitartez haiek zituzten egia absolutuak, haienak balira bezala, gizonen agokarrik. Eta gero, esan zuten, zientziaren helburu maskulinoa, konkisten zientzia ura, zen ezagutzea, ze modutan menderatu ziteke natura. Ez natura ezagutzea bezik, eta nola bere ganatu, nola menderatu natura gure helburuetarako, edo haien helburuetarako. Boyle bihurtu zen Royal Societyren lehen zuzendaria,
esan zen, eta Boilek esan zuen, lurra bizia, bizirik dagoela dion ideia hori, eta sakaratua dela dion hori, Iparamerikako indigenoak zetuen bezala, hau da, haietako 1980ak hil zituzten kolonizazioen bitartez, eta berriro esango dugu, indigeno Amerikaren 1980 sarraskitu zituzten kolonizazioen bitartez. Eta Boilek esan zuen, lurra jainkursa bat izatea eta lurra gurtzea hori eragozpen bat zela gizakiaren imperioaren zat izaki, bimeleko izakien gain. Beraz, zer egin nahi zuen Royal Society-etik imperio bat sortu bizitzaren gainean. Eta horretarako definitu egin behar zuten bizitza. Auto-antolatzeko gaitasunik ez duen entitate gisa. Eta zuek, segurunez, beste literatura bat izango duzuen, euski. Baina tradizio intelektual ingelesean, Locke gobernantza idatzi zuen, Baconek zientziari buruz, eta denak ziren lagunak. Denak elkar ezagutu zuten eta denok testu patriarkalak idatzi zituzten. Esanez, jendeak ezin du bere burua autogobernatu, behar da sistema indartsu eta zentralitate bat izan estatuetan. Locke filosofoak esan zuen, jabetza sortzen da lana naturarekin sortzean, baina ez emakumea lana edo abereen lana lurra lantzen dutenak baizik eta lan espirituala emakumeen jabe direnen eta animalien jabe direnen lan espiritualak egiten du. Horrek nora garamatza hori zer da hitz egiteko modu bat? Botere zenba ezin baten indarra natura mendean hartzeko, emakumeak menderatzeko. Eta gainera lana egiten dutenak menderatzeko, benetan produzitu eta sortzen dutenak menderatzeko. Eta pentsatzeko modu hori duela 5 urte Cristobal Colón Espainiatik atera zen, pentsatu zindiara zatorra da. Eta non bukatu zuen Cristobal Colónek, ba beste toki batean Indian bukatu balu, gu gaztelania hitz egingo genuken eta ez ingelesa, orain gertatzen den bezala. Baina Cristobal Colónek etzekien lurra zegoela tartean. Eta Cristobal Colónek indio deitzea Amerikako indigenoei da berak pentsatu zuelako Indiara iritsi zela, lehorreratu egin zela Indian. Eta Britainiarrak gure ekonomiaren 1/2 jaitsi zuten, gure ekonomiaren 1/25 genuenean. Nik lan egin izan dut Asiak aztertzen, horretik sortu nuen Nabania, baina nik ez nuen onartu nahi Asiak makina gisa hartzea. Ni patenteren izena nondik hitzan ditorren aztertu dut. Eta ikusi dut hitz hori Cristobal Colónen gutun baten agertu zela. Patente, ozan, adierazpen bada esaten zuena, bueno, guazen konkistatzea mundua gure izenean. Hor agertzen da lehen aldiz patente ditza. Eta errege katolikoak, Isabel eta Fernandok, baimena, Aita Santuaren paimena eman zioten Cristobal Colóni gutun patente honi bitartez, eta horrepatzen zen misio zibilizatzailea, gu bezalako pertsonak kolonizatu egin behar gintuzten, gu basati batzu ginelako, eta kolonizatu egin behar gintuztela zioen misio horretan. Baina nori ematen zizkion jarraibideak jainkoak noski. Kolonialismoa ez da bukatu. Gertatzen dena da, Cristobal Colón eta Karokungo erreginak, aita Karokungo Ostea Santuak, eta uste dute jainkoak direla, jainkoak direla, uste dute beraiek kontrolatzen dute ekonomia, jainko berria dirua da noski. Eta
tresna berriak bilakatu dituzte, hori berrikuntza ditzen diote, baina berrikuntza hitza azken batean innovare hitzotetik dator, innovarek esan nahi du berritzea. Hau da, innovare, hau da, aziak berritu egiten dira, etengabe berritzen dira. Emakumeak egiten duten lanaren bitartez, eta ez bakarrik ugalketa biologikoan, baizik eta baita ere ugalketa sozialean, ze ez bai lagoke, gizarterik emakumearen partaidetzarik eta karpenik gabe. Entzuzen ere, kolonizazioak jendea bota zuenen bere herritatik eta industrializazioak erragai fosilen industrializazioa hasi zenean ekonomiak suntsitzen, afrikarrak bihurtu ziren esklaboak kotoi plantazioetan, eraman egin zituzten indigeno indiarrak eta sortu egin zuten esklabotza berri bat kotoiaren industriaren inguruan. Eta violentzia hori guztiak kotoiaren imperioaren inguruan, zazken batean hori zen, Britaniaren imperioa, kotoiaren imperioa. Indarkeria horrek eskatzen zuen, noski natura menderatzea, beste pertsona batzuk menderatzea, lurra kontrolatzea, eta noski emakumeak menderatzea. Eta garai hartan sortu zen arrazakeria. Eta sortu zenean erlegio baten ideia misio zibilizatzaile batekin. Eta britainiarrek kolonien patente hori kopiatu egin zuten, bere egin zuten, eta hor hasi zen Ingalaterra esku hartzen. 300 pertsonari erreginaren bitartez eman zitzaien eginkizun bat lurrak konkistatzeko. Eta prozesu hori, kolonizazio prozesu horrek aurrera jarraitzen du. Orain partekatu egingo du nire liburuaren azken zati bat uste dut. Laistera aterako dela hemen, argitaratuko dela hemen. Eta idatzen nuenean, 2010 urtean, 388 multimilionario zeuden kontrolatzen dutenak lurraren erdia eta gizaren erdia. Zifra hau murriztu egin zen, 1,76 eta gero eta gehiago joan da murrizten urrengo urteetan 62 iritsi arte 2006 eta 8 2017 eta 2018 datua 5tekoa zen. 5 multimilioi du. Nik liburu hau idatzen nuenean saiatu nintzen pentsatzen nola enpresa batek erosi zezaken beste enpresa bat Monsanto bezala. Baina fijatzen garenean detailetan, taxietasunetan Monsanto da inbertsio bankuen jabetza bat liberalismoaren azken 20 urteetan sortu zirenak, lehen ez ziren horrelakoak existitzen. Eta korporazio handietako akzio guztiak biltzen dira banku horietan. Beraz, korporazioen erosketa hori horrekin gauza bera gertatzen da, betiko kontua gertatzen da. Baina musika entzuten da berriz ere ondoratzen ari den Titanic batean mundua ertzeraino eramanda, mugaraino eramanda. Eta oso botere muga ezina duten pertsona batzutan bildu da. Desagertzen masibo batean murriluta gaude. Egunero 200 espezie desagertzen dira. Eta estintzio indizeak dira tasa normala baino 1000 aldiz okerragoak. Eta utzi da zuen mesedez aipu edo zita batzuk partekatzen. Living Planeten esaten nuen 1970 urtetik produktu kimikoen kultura industriala zabaldu zenean murriztu egin ziren espeziek planetak eta ura ere murriztu egin da planetan 60ko hamarkadatik aurrera. Aztarna ekologikoa esate baterako 180 hazi da.
eta Indiako espezien 90%-a desagertzen ari dira, baita erreak eta tximeletak ere bai. Horregatik kanpaina berri bat, errefrendo berri bat sortu dut, erleak salbatzeko eta nekazariak salbatzeko. Eta joan zaitezte web horrira erreferendum hori sinatzeko eta aldatu daitezen politika horiek produktu kimikoak desagertzeko. Nondik datoz produktu kimikoak? Duela mende bat, duela urten. Erregai fosilak estandar Oilek eta Rockefellerrek kontrolatutakoak elkartu egin ziren Agifabekin, kartelarekin, produktu kimikoak fabrikatzen zituen Hitlerren Alemanian. Eta helburu nagusia produktu kimikoak fabrikatzeko zen jendea hiltzeko kontzentrazio esparruetan. Horretako egiten ziren produktu kimikoak lehergaiak sortzeko. Eta erregai fosilak erretzen ziren temperatura altuetan. Gaur egun produktu kimiko horiek erabiltzen dira nekazaritzan erleak hiltzeko, jendea pozo hiltzeko. 200.000 pertsona hiltzen dira pestiziden pozoiketaz urtero. Eta hori Nazio Batuetako informazioa da. Beraz, pozoiketa ez bakarrik espeziak desagertzera eraman ez baizik, eta hori da arrazoi nagusia gaixotasun kronikoen estandarako. Ni neskatila gaztea nintzenean emakume bat ezagutu nuen, minbizia zuena, eta 80 urte arte bizi izan zen bere minbiziarekin. Gaur egun hitz egiten duzun edozein familiarekin galdetzen diozu eta badute hurbile hurbilak minbizia zildirena. 6 heriotzetatik bat minbizia ziltzen da. 3 milioi pertsona hiltzen dira minbizia urtero. Eta gaixotasun kronikoen kostua ere patu daiteke, gehien bat produktu kimikoekin batuta, eta gehienak ingurumenan aurkitzen direnak, adibidez nekazaritzan, laborantzan, eta baita ere elikagaiak prozesatzeko orduan. Diabetesa, minbizia, baita ere disrupzio endokrinoa, 4 milioi baino gehiago infekzioa antibiotiko bitartez, baita ere ugaltzeko ezintasuna, infertilitatea, loditasuna, gaixotasun horiek guztiak, arazo neurologikoak, gaixotasun neurodegeneratiboak, 4,3 trilioi, autismoa, 1.700 milioi. Zifrak ikaragarri handiak dira gaixotasun kroniko hauetan, baina hiltzen diren pertsonen kopurua 10 milioi, minbizien 1,6 milioi. Urtero, esaten ari naiz diabetesaren ondorioz. Baina impactu ilgarri hau guztia, elikagaiak produzitzeko dugun impactu ilgarri hau dena alde batera uzten da. Gero iristen da virus txiki bat eta atentzio osoa virusaren gan dago. A ber, pentsa dezagun proportzionaltasuna. Zenbat lagunek dute koronavirusa? 111.000 lagunek? 111.000 lagun, fidatu dira, gudak egula. Eta zenbat hilira, egia esan. Eta gero galdetu behar da, ea koronavirusaren ondorio zilire. Zifrak argiak dira, koronavirusak du 1,1-eko hilkortasuna. Hiltzen ari da jende gehiena, hiltzen ari da peste gaixotasun batzuk dituelako.
airearen kutsaduraren ondorioz eta elikagaien kutsaduraren ondorioz. Airearen kutsadurak 7 milioi lagun hiltzen ditu urtean. Beraz, elkortasuna, koronavirusen elkortasuna handitu egiten da. Zuk jadanik baldin badituzu gaixotasun kardiobaskularrak, asko zer aukera gehiago dituzu koronavirusen ondorioz hiltzeko. Hori ikusten ari gara. Diabetesarekin gauza berbera gertatzen da. Handitu egiten dira aukerak, hiltzeko aukerak, eta zuk arazoak baldin badituzu arnasteko kronikoak airearen poluzioarekin 1.8 handitzen da, eta minizia baldin baduzu 1.6 handitzen da hiltzeko aukera koronavirusen ondorioz. Hori da Indian ikusten ari naizen, bai hilda, baina nola hilda, zergatik hilda, ba, diabetesaren komplikazioen ondorioz, esate baterako. Garai batean asko hitz egiten zen beste biru bati buruz. IESA. Mundu guztiak hitz egiten zen hori buruz. Zer esan nahi du IESA? IESA da defizientzia immune isil bat. Asko dago horretan isila dela. Eta gero defizientzia gutxitasun immune bat dela. Beraz, zure egoera komplikatu egiten du gorputzean. Zu beste gaixotasun bat batuzu, gaixotasun horrek azkenean hil egingo zaitu. Beraz, hau guztia lotu dezakegu teoria kuantikoarekin. Boileak eta Baconak eta Lockeak eman ziguten mundu irudimenezko mundu bat partikulu finko eta aldaezinarekin. Jakin diriore gabeko emakumeak lur hil bat eta adierazi ziguten lurra berak zutela lizentzia osoa lurra manipulatzeko. Eta manipulazio horrek eman du ondorio gisa mehatxu ugari planetan, mehatxu ugari gizakientzat eta torkizunarentzat. Eta lurra hilik dagoela dioen ideia horrek eraman gaitu gaur egungo honetara. Hau da, desagertzen mehatxua gizakiarentzat eta gizadientzat. Eta aldaketa klimatikoari buruzko panelaren ondorioak, Nazio Batuen hitzarmena desertifikazioari buruz, anistasunari buruz, denek abisatzen digute 10 urteko leioa dugula gauzak aldatzeko, 10 urteko epea. Eta horrela gizadiak etorkizuna izateko. Bestela, jarraitzen baldin badugu horrela bizitzen, sistema patriarkal kapitalistarekin, ere bat ziur daude gure espeziea planetan garatu eta sortu zena duela 200.000 urte, desagertu egingo litzatekeela 100 urtean hemendik aurrera. Baina baldintzak sortu beharra dago. Eta guk gaur egun zer egiten dugu? Suntzitu egiten ditugu beste espezie batzuk, suntzitu egiten dugu klima. Nik hondamendi klimatiko askotan lan egin dut Indian, 1989-an 30.000 lagun hil ziren Indian. Eta horrela han ikasi genuen klimaren erresistentziaren hazia bonatzen. Eta jendeak galdetzen diku zergatik salbatzen dituzue hazi hauek salbatu egiten ditugu, gero jendeak lehen goratzeko, adibidez tsunami baten ondoren gero ingurune natural batean hazteko. Eta Gates jaunak uste du hau guztia bere diruarekin asmatu duela, uste du behar Cristobal Colon berria ez bakarrik hori. Ematen du piramidearen jerarkia, piramidearen jerarkiaren ertzeraino iristen dela. Berak kontrolatzen ditu munduko haziak, berak kontrolatzen nahi du munduaren jakinduria. Eta kanpaina berri bat jaurti du, anuan du izena. Euskal Herriko nekazaritza eta adibidez Espainiako hegoaldeko hain diferente da, Indian, Rajasthan edo esate baterako Himaliako mendebaldekoak guztiak desberdinak dira, sistema espezie desberdinak dira, lurra lantzeko modu desberdinak dira, klima desberdinak da. Nola izan dezakezu errezeta bakarra mundu osoarentzat, hasi berbera mundu osoarentzat?
eta beraz jarraitzen baldin ba dugu dena kontrolatzeko desira horrekin gureak egin du. Gaur egun badago ideia bat lantzen ari dena, hau da nekazaririk engabe elurra lantzea, elurra ere itea, ez dugu nekazaririk behar eta dronak jarriko ditugu. Haien ordez eta robotak jarriko ditugu nekazarien ordez, ez dugu guk horretarako robotik behar. Herrialde robotikoak baditugu jadanik, zertarako gastatu behar dugu, zertarako xautu behar dugu gure denbora janari erre egiazko harrik. Iazko janaria ez da denbora galtzea. Ze lurraren biodibertsitatea, gure lurretako anistasuna, bioanistasuna, gure erraietako bioanistasuna bakarra da. Eta nik aipatu zituen gaixotasun gehienak, horietako gaixotasun bakoitzean informazio asko dago, esate baterako, gaixotasun neurodegeneratiboak, autismoa, esate baterako. Ba, horrek zer ikusia du produktu toksikoekin. Produktu toksikoak gure barruko mikrobiota ondatzen baitute. Beraz, bakterio mordoa dago, lan egiten dutenak guk digeritzeko eta pentsatzeko. Eta mikrobio horiek hiltzen ditu gunean, ez duzten neurotransmisoreak eta entzimak sortzen uzten gure gorputzak funtziona dezan bere kompleksutasun osoarekin. Gaixotasun kroniko hauek guztiek bere sustraia dute. Noiz ukatu dugu gorputza adimenduna dela autoantolatzeko. Genetika espezialista baten zita bat emango dizuet, Jim Shapiro du izena. Eta berak dio, bakterioek gaitasun kognitibo aldituztela. Azteranek erakusten dute bakterioek mekanismo sofistikatuak erabiltzen dituztela zeluren arteko komunikazioa bultzatzeko, eta gainera gaitasuna dutela autobiologia antolatzeko hainbat landaretan beren oinarrizko beharrak asetzeko. Beraz, errebisatu behar ditugu, guditugu oinarrizko ideiak prozesamendu biologikoetan eta aitortu zelula txikienak ere izakiak direla, azken batean ezagutza duten izakiak direla. Eta hone guztiak garama indigenen jakinduriara, eta hori lotuta dago zientziarekin. Zientziak zer ikusia du sustraiekin, zientziak zer ikusia du jakin nahiarekin, sustraian gaitasun neuronal gehiago dagoela, giza adimenean baino gehiago. Lur organikoa, material organikoa erabiltzen dugunean, lur organikoa hori oso aberatsa da eta ontsioak sortzen ditu. Eta mikro ontsio horiek sare bat sortzen dute lurrean eta horrek jarduera neuronal handiagoa dute, komunikazioa gehiago dute beraien artean, internet baino gehiago. Internet ez da ezer lur hauetan gertatzen denarekin konparatuz. Eta guk nabanean egiten dugun lana benetan hasi zen ekintza simple batekin. Haziak gorde, baina horretarako nekazaritza bizi bat egin behar da, eta ez eriotzaren nekazaritza bat. Hau da, nik horri ditzen diot pozoitzearen kartela. Horrek zer esan nahi du, espeziak eta lurra eta erraiak suntsitu egin nahi direla. Gaur egun ikusten ari gara nekazaritza organikoaren biodibertsitateari esker bi aldiz elikatu dezakegula populazio indigenoa. Ze guk nutriente gehiago sortzen ditugu, ze guk jaten duguna ez du nutrienterik, inork ez ditu nutrienteak neurtzen. Eta gaur egun ikusten ari gara janariak eta landarek galdu egin dutela lehen zuten nutrienten 160%. Zuk adibidez patata bat ikusten duzu, baina ez nutriente bat. Eta gaur egun ikusten ari gara ikerketa berrietan albarikoke bat
eman dezake txikia dela, baina garai bateko albarikoke bat gaur egungoaren berroketa mar melokotoien balioa zuela garai bateko melokotoiak. Beraz, azkenean apartheid berri bat sortu da. Gaur egun lurra neurtu diteke, bai, bere zabal luze zabalera. Baina gu ezin dugu ikusi. Beraz, guk adimena dugu. Eta adimena, gure adimena gaur egun kolapsatzen ari da. Eta gure adimenak arazoak bihurtu nahi ditu, arazo berri, emakumeentzat eta etorkizunarentzat. Zuekin partekatu nahi dut. Nik bideiatzen dudanean, munduan, barena, batzuetan ekonomist, batzuetan de ekonomist, Financial Times, irakurtzen dut egaz egaldietan. Hau irakurri nuen ingieti jo atera nintzen. Eta honela dio, globala bihurtzen ari da. Zer ari da bihurtzen globala koronavirusa. Nik uste nuen artikulu hau. Artikulu honek aipatu egingo zuela, ba, nondik dato zen, gaixotasun berri hauek. Hau da, abereak, gura bitat eta irutzen direlako, eta horra hartzen direlako gaixotasunak. Koronavirusen kasuan esaten zuten, hegaztietatik datorrela, edo beste batzuk uste dute manipulaziotik datorrela, baina askok esaten dute ere xaguxarren gandik datorrela. Eta azkenean gertatzen dena da, sistema batetik datorrela, koronavirusa, non abere, jadanik ez dute beren habitat naturala. Horregatik gugana hurbiltzen dira, baina manipulatu egiten dituzunean, orduan, zuk, mikrobiotaren suntsipenaren arazo guztiak sufratzen dituzu. Ni Munikera iritsi nintzenean atzo, nik irakurri nuen izenburua desberdina da. Koronavirusak hor jarraitzen du, zioen, eta nor da medikuntza zuzena munduko ekonomiarentzat pentsatzazu pixkat honetan. Hau da, koronavirusa mehatxu bat baldin bada giza osasunarentzat, orduan eduki beharko genuke medikuntza zuzena osasun publikoan, edo hori da salbatzen ari dena koronavirusaren izuen ondorioz, ze horrela ekonomia kolapsatu egiten baita. Eta horretan mentsatu beharko genuke, ze ekonomia hori, gure ekonomia, gure ekonomiak eraman gaitu mundua eta ingurumena mehatxatzera, eta espezien anistasuna mehatxatzera. Eta baita ere, igorpenen 150 aldaketa klimatikoen ondorio dira. Eta hemen egon nintzen azkeneko aldian, gehiago hitz egin nuen emakumei buruz, eta nola dituzten soluzioak aldaketa klimatikoaren aurrean. Baina gainera, feminizioa azeleratu bat gertatzen ari da. Financial Timesean, atzo, feminizidio Mexikoan emakume bat hiltzen duzu hemen, eta hemen ez da zertxore gertatzen. Eta feminizidio hau, Mexikon, mila pertsona joan da bete, baina mundu osoan ere bai. Ematen du sorgin eza berriz ere gertatzen ari dela, baina beste modu batean eta beste maila batean. Eguneroko bizitzen, eguneroko emakume arrunten kasuan. Eta martxoaren 8an, Chile, Mexiko, Argentina, asko hitz egiten zen feminizidioaren isiltasuna hiltzeaz. Eta genozidioa ere gertatzen da. Genozidioa nekazaritza taldeen aurka. Baina batez ere etorkizunaren kontrako krimen bada. Eta krimen horrek isten ditu gazteen ateak. Eta horregatik
kexatzen dira gazteak eta garrasi egiten dute. Prozesu violentu hori deskolonizatu egin behar da, bizitzaren, emakumearen eta etorkizunaren kontrakoa baita. Eta superioritate eta nagusitasun ideia horiek bazter batera uzteko. Hau da, gizon boteretsuak direla naturalaren maisua. Eta gizon boteretsu horiek daudela gure etorkizunaren direla gure etorkizunaren nagusi. Eta uste faltsu hori arratza batzuk bestea baino gehiago direla. Eta gaur egun gertatzen ari dena azken batean horrek guztiak zer ikusia du ideia faltsu horren inguruan. Hau da, nagusitasuna erlijio nagusia, arraza nagusia nire herrian, erlijio nagusiaren izenean hil egiten da. Eta uste okerrak besterik ez dira. Eta bihurtu egiten dute gure denbora naturaren eta emakumearen ospakizun baten horrela izan beharko luke. Gure denbora bihurtzen dute desagertzeko ukazio bat. Eta bizkarra ematen dio pentsatzeko modu, indarkeriazko modu hori. Koronavirusa kudeatu den modua militarren antzekoa izan da, triaje bat balitz bezala gerra batean, hau da, zauritu larria bazter batera uzten dira, gero salbatu ezin direnak uzten dira heltzen, eta eren bat bakarrik salbatzen da gerra batean. Imaginatu dezakezuen mundu bat, etorkizun bat, mundua muga horretara, ertz horretara eramaten den. Beraz, eren batek jarraitu dezake bizitzen, baina beste guztiak ez. Beraz, ari gara jadanik adimen artifiziala zitzen egiten. Munduaren parte handi bat balio ezintasunera eramango duela. Adimen artifiziala zer da azken batean. Hau da, makinengan ustea sistema patriarkal eta kapitalista oso. Hau da, makinek ikasten dituzte lau urrats eta gero urrats horiek guri elikatzen dizkigute. Ideia horiek guri elikatzen dizkigute. Nik kanpaina bat egin dut emakumeen egunaren izenean. Gure gobernuak iragarri zuen gure aurrak. Alexa, Amazoneko Alexa erakutsiko diela aurre jaten. Eskola batean etorriko da Alexa bat, makina batek eta erakutsiko die aurre jaten. Ez, ama lurrak erakutsiko die jaten. Gure amunek erakutsiko diete jaten. Zekuk ondo dakigu zein den benetan ona den janaria. Askaite zen anistasunarekin. Horrek elikatzen baitu gure erraia, gure mikrobiota. Hoiek dira gure irakasleak, asko dira Alexarekin, baina gero esango dute zaterako behar dugu irakasleak. Ikasiko dugu besterik gabe ordenagailu bidez. Alexa, esan, irakatsizuk, zaterako behar ditugu irakasleak, zaterako behar ditugu pertsonak, zaterako behar ditugu medikuak, zaterako behar ditugu lurra. Utzi da zue bukatzen ideia honekin, beldurraren ideia honekin, naturaren ganako beldurrarekin. Lurraren parte garata hemen bizi gaitezke. Hainbat modutan, planeta ez suntsitzeko moduan. Haur bakoitza, emakume bakoitza, pertsona indigeno bakoitzak, promesa bat du, etorkizunari begira. Eta ni orain nagoen hotelak, hor justu azpian McDonald'sa dokat eta beste aldean dokat Burger King. Ni ikusten nuen hori zerbait txarra zela jadanik, baina orain egin behar dute burger faltsu bat. Burger ezinezkoa du izena, soia transgenikoarekin eta genetikoekin modifikatutako haragiarekin, laborategi batean egindakoarekin. Eta egia esan, zer egiten dute, odol sintetikoa erabiltzen dute, haragia imitatzeko, baina azkenan ez da haragia. Eta ezinezko burgarra. Guk ez dugu nahi Alexak gure seme alabei irakastean. Eta ez dugu ere janari hori janai. Eta aipu batean, aditu batek dio,
Guk zerbait baldin badakigu da teknologia zar bat, janariaz ari da, egiazko janariaz. Teknologia hobetu daiteken teknologia gisa. Zergatik utzi behar dio nire amonaren baterak jateari, nire amonaren janaria jateari. Hau da, jatea zer da, hobetu daiteken teknologia bat, etengabe hobetu daitekena. Hau da, denbora kontua besterik ez da, partida bukatu horretik. Eta nik ikuste dut aukera badagoela, hiru trilioiko dolarretako aukera badagoela honetan. Badago beste pertsona bat esaten duena, ez gizakia da arazoa, eta jatea da arazoa. Naiz eta janaria aztean eta ondo egiterakoan, eta lurroren unibertsitatea azken batean da, eta ez daitekeen toki bat. Hor duzue unibertsitatea buruzko, liburuzko batzuk hor aretoan sarreran. Nekazaritza biologikoa da azken batean, lurra zaindu eta maite duena. Produktu kimikoen kultura da lurraren kontrako gerra, lurralderen kontrako gerra. Eta konektatutan gaude beste espezie batzuekin, lurrarekin, elikagaien bitartez. Horretik gure kultura esaten dugu dena dela janaria. Arrak, mikrontxoak, landaretan, arnasten dugun guztia da elikadura sistemaren partea. Eta produktu kimikoen zirkulazioa, eta transgenikoen zirkulazioa, hori guztia sartzen da bizitzaren zirkuluan. Eta Pop Crown jaunak aipatzen duenean hiru trilioiko dolarreko aukera dagoela, beste batzuk esaten dute ez dugu janaria jan behar. Gizakia garelako arazoa, gure gorputza dira arazoa, gure kontsumoa da arazoa, jaten dugunean. Baina lurraren suntsitze garaionetan, produktu kimikoen 100 urteko garaionetan, hau guztia utxe egite handi bada. Hau ez da gure izateko modua gizaki gisa. Eta ekofeminismoa konturatzean lurrari konektatuta gaudela, gure bizitzari esker eta gure sistema eta gure adimenari esker. Ze, lurra adimenduna da eta gu ere adimenduna gara. Sistema patriarkal kapitalista da bakarrik istuegia ulertzeko inteligentzia kooperatibo, kolektibo hauek, inteligentzia errukarri hauek, ezaintzaren inteligentzia. Azkenan inteligentziak zer esan nahi du, gain garela aukeratzeko. Eta gu sortzen ari gara aukerak, aukeratu alizateko bizitzan. Kapitalismo patriarkalak eriotza hautatu du eta orain da unea esateko. Denok elkarrekin etorkizunaren hasiak egingo ditugula bildurri gabe, izuri gabe, mehatxuri gabe. Eta ez ere izango gure ezagutzen sortzeko dramatua lan egiteko. Zerrik asko.